Kampusa bizi berritzeko hainbat ekintza antolatzen ari gara eta hoitako bada baina antolatu den argazki erakusketa. Erakusketa bigarren eta laugarren mailako ikasleek burutu dugu, bakoitzak konfinamenduan bizi daben errealitate diferenti eslatu dago argazkixetan. Argazkigintza sortzaileko sekuentzia tokatu jakun konfinatu gintuzten momentu horretan, eta baitzaki bezala hartu gauen gai hori nolabait bakoitzak bere bizipenetatik edo bere begiradatik kontatzeko nola bizi euen argazki bidez kontatuta errealitate hori. Adibidez nik nire realitatea reflejatu dut nire bizilagun bati argazkixak ateratzen, beste ikasle batzuk etxian zituzten mugak erakutsi dabez eta beste batzuk denbora zelan pasatu den reflejatu da argazkixetan. Erakusketa antolatu dugu eskaileretan, konfinamendua bakoitzantzako desberdina izan delako, nolabaiteko gora bera emozionala eta hori nolabait eskaileretan argazkien antolamenduakin hori islatu nahi izan dugu. Erakusketa da danok ikusteko bestiek zelan nintzen daben, ez izateko klaseko entrega soil bat, eta ikusteko bestiek zelan bizi izan daben konfinamendua eta zelako lanak itzen dituzten. Erakusketa montatuta dago eta karkako lan guzti horreik elkarrekin beste gorputz bat hartzen daue. Gure asmoa da Eskoriatzako kampusera bai eruati argazki erakusketa bertakoak ikusteko guk zeitzen dugun.